Gaurko bigarren elkarrizketan Ainara Mugeta ezagutzeko aukera dugu. Orain dela urte bat, Kurkuluseta elkartea Motxilaren umea deituriko dokumentala kaleratu zuen eta asko zabalagoa den proiektu bat da. Berak kontatuko digu, bereziki berak bizi izan duelako Motxilaren umea kasua. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Zer moduz? Ondo, mila esker, gonbidatzeagatik. Mila esker etortzeagatik. Beno, konta iguzu, zer da Motxilaren umea? Motxilaren umea da espetxea eta errepresio egoerak espetxearen inguruan gehien bat bizi duten umei izendatzeko erabili dugun izena. Dokumental bateko izenburutik hartua da, baina egun 113 umek bizi duten egoera hori islatzeko izen borobilago bat da. Eta, esan bezala, duela hainbat urte, 4-5 urte, testuinguruak bultzatuta eta konturatuta gatazkak eragindako hainbat zauri oraindik isilean daudela, espetxea pairatzen duten umeen egoera lantzen hasi ginen. Eta lanketa horren baitan, zuk aipatu duzun dokumentala egin zen, hitzaldi asko egin dira gerora, dosier bat egin dugu, psikologoek eta profesionalek bideratutako dosier bat, lehenengo aldiz, gure umei buruz, eta bideoklipa bat egin da ere bai, eta, hor gaude, gaia gizarteratzeko hainbat baliabide jartzen ari gara. Nola eragiten die umei horrelako egoera bat? Eszepzio kasu bat da, gatazka politikoak eragindako kasu bat da, orduan horren barruan ulertu beharra dago. Gure gizartean badakigu hainbat sufrimendu mota daudela, hainbat gauza eraginda, eta orduan ume hauek bizi dutena instituzio ofizial batek eragindako sufrimendua da, eta ezaugarri hori du. Eta euskaldunak izan da, eta beraien gurasoak preso politiko izan da, berezitasun batzuk dituzte. Orduan, gatazkan kokatu behar dugu, eta zer den gatazkan bizitzea, denok dakigu, eta orduan pentsatu behar dugu ume izan da, eta lehenengo protagonista izan da, zer den bizipen hori. Eta horrek suposatzen du karga bat esan nahi dute orokorrean, beti duzu senide bat preso, eta horrek derrigortzen zaitu ezagutzera txiki-txikitatik zer den presondegiaren sistemaren krudelkeria, eta eramaten zaitu ere ezagutzera zer den barruan duzun senidea mantentzeko eta berarekin komunikatzeko egin behar diren ahaleginak. Bisitak, eta deiak, eta gutunak, eta orduan eszepzio kasu hori da. Azkenean Motxila mugitu behar direlako, ez? Bizitatzeko. Bai simbolikoa, bai benetazkoa. Baina alde batetik fisikoa dena, objektiboa da, ume horiek esfortzu berezi handi bat egin behar dutela. Egin behar dute saiakera, beraien eguneroko bizitza, haurtzaroari dagozkion eskubide eta ezaugarri polita horiek krudelkeri egoera batekin konbinatzeko, batera eramateko. Eta bai, da egunerokoan, ume horiek zergatik egon behar dute dei baten zain, zergatik ezin duten behar dutenean beraien aita edo amarekin hitz egin, eta gero agerikoena dena bisitetara joatea. Txiki-txikitatik zergatik sekulako esfortzua egin behar den senide batengana joateko nahigabeko egoera denean. Kanpotik ikusita gogorra dela ikusten da, baina gainera zu bizi izan duzu, zuk. Bai, egun 113 ume daude Euskal Herrian, egoera honetan, eta gure etxean 2 ditugu. Orduan, espetxe politikari aurre egitea edozein pertsonarentzat heldu izan da oso gogorra da. Eskatzen du egunero denok dauzkagun bizibaldintza gogorrei beste karga bat gehitzea.
barruan dagoen pertsonak ezin bai du bere kabuz bizitza mantendu. Beraz, beste pertsona horri dena eman behar zaio mantentzeko. Eta umei hori gehitu araztea, latza da. Eta mantentzea bizimodu ahalik eta egokiena edo erosoena eta abar lan asko eskatzen ditu. Bisita bat edonorrentzat gogorra baldin bada, edonor prestatu behar baldin badu, asteburu oso bat kotxean egoteko, prestatu behar duzunean bisita bat umeekin konplexotasun gehiago ditu. Behar dira deskantsu tarte gehiago, behar dira baliabide gehiago bidaia aurrera eramateko. Eta baldintza bereziak dituzte espetxeratutako gurasoak? Legediaren aldetik edo? Ez zaie aintzat hartzen gurasotasun egoera hori. Oro har badakigu espetxeak prest daudela gizonezkoentzat, gizonezkoek pentsatuta eta gizonezkoentzat dira. Orduan, bai emakumeak eta bai haurrak ez dute bere zitasunik jasotzen. Kontran izango liratezke denak. Umeak izateagatik ez dute binolako baliabide hobeagorik. Eta heziketan adibidez ere hor ikusten da? Ez dakit egiten dituzten galderak edo hor... Bai, etxeko heziketan adin batetik aurrera edo argi dago beraien bizi egoera argitu nahi dutela. Zergatik dago gurasoan, noiz arte, galdera horiek harribitxiak dira. Horiek askatu beharreko galderak dira eta zailtasuna da argitzea eta zailtasuna da egunerokoan hori umearentzat eramankor izatea. Hori etxeko heziketan zergatik krudeltasun egoera batean xamurtasuna erakutsi, gatazka egoera batean maitasunean bizi, dikotomia horiek oso gogorrak dira. Eta hori inguru hurbilak lantzen ditu. Eta bestalde hezkuntzan, eskola denan, bakarga da beraientzat askotan ezin erritmoa eraman normal. Ume hauek hori bidaien karga dute gainean eta askotan egin beharrekoei bisita gehitzen zaie. Orduan hori emaitzetan badu eragina ere bai. Karga emozionala ere ez? Noski baietz, bai. Edozein umek bere etxeko egoera ulertu behar du, eta egun dauzkagun familia eredu anitzetan badute zeregina umeek, ulertu behar dute hori, eta espetxea bizi duten umeek badute karga emozional berezia, eta hori arindu behar dute. Zorionez, umeek hain pertsona garbiak izan da, askotan helduak baino tabu eta mespretxu gutxiago dituzte. Eta horre, erakusten dute zelako balio zoragarriak dituzten. Egun da, 13 umeetan erabe, ez? 18 urte arte. Eta 97 guraso, espetxean? Bai, espero dut datuetan ez okertzea, baina horixe da. 13 ume daude. Txikiena jaio berria da, hilabeteak ditu, eta nagusiena 20 urte baino gehiago ditu. Eta 97 guraso dira, bai. Gero kasuak ezberdinak dira, gehienek aita dute barruan, 95ek. Gero beste batzuk 6 ama dute barruan, eta beste batzuk 2ek dauzkate barruan. Eta motxilaren umea proiektuaren barne zer egin da? Orain tresnarik garrantzitsuena edo balio berezia duena dosierra izan da. Lehen bizikoz jaso ditugulako ume hauek pairatzen dutena. Ez errealitate hau, etxeetan izkutatuta ez bakarrik ez ezaguna zen, ez zegoen kolektibizatuta edo. Orduan, orain baditugu datu errealak, eta horrekin lanketa txukuna egiten hasi gara. Bai profesionalekin, euren ekarpenak emateko, eta bai hitzaldien bidez. Gero arrakastatsua izan da ere bideoklipa, gainera umeek parte hartu dute zuzenean, eta hori oso polita izan da, eta beraientzat garrantzitsua da, ikus dezaten
bakarrak ez direla munduan, askotan ez dute beste motxiladun ume bat ondoan, eta jabetu dira asko direla, eta euren bizipenak oso antzekoak direla, eta indartuta atera dira, eta hori eskertzekoa da. Eta gero dokumentala, zuk aipatutako dokumentala ere badago, bihar Zabaldin botako dute, eta ere orain ari da prestatzen eskoletarako gida bat, laguntzeko eskoletan. Eta, sortzen dira ideiak. Testu inguruak lagunduta ere, geroz eta jende gehiago batzen da, eta badaude proiektuak bai. Zergaitik orain arte ez da hainbeste hitz egin honi buruz? Nik uste gatazkaren krudelkeriak edo gordintasunak ez duela aukerarik eman. Errealitate asko izkutuan pasatu dira. Eta nik uste dut gehienak. Orain ari gara bizitzei buruz hitz egiten. Eta horien artean, umeena, hori izkina batean zegoen, edo? Eta, orain heldu gara ona, bai. Eta, proiektuaren barne, zer da egingo dena etorkizunari begira? Guk zaindu nahi ditugu gure umeak, euren bizitza ahalik eta hoberena izatea, beraz, gure artean eta ekarpena egin nahi duen guztien artean baliabideak jarriko ditugu sendo egon daitezen eta oso egon daitezen. Eta gero salatketa gisa, eta ja espetxeari dagokionez, legeak eskutan hartuta, esaten dugu 3 gurasotatik batek etxean egon beharko lukela, 3 laurdenak beteta dituelako. Orduan horrekin joko dugu ere aurrera. Gero, gurasotasun ezaugarri horregatik ere ari gara eskaera egiten edo plazaratzen gurasoiek baldintzapeko askatasuna edukitzeko. Guraso izatearen ezaugarria baino umeen eskubideak ere aitortzen ditugulako, itxaropenaren eskubidea behar dute, eta ari garenean esaten 20, 30, 40 urteko espetxialdiak dituztela beraien gurasoak, hori apurtu behar da, bloke hori apurtu behar da. Eta, horretan ibiliko gara. Eskerrik asko, Ainara. Zuei. Eta animo. Denontzat. Bai, hurrengo arte. Bai, mi esker.